Alabedik egindako izan medioko tailertara apuntatu naiz bideogintzakoan hain zuzen ere, ba, izan ere, pues, ba, garrantzitsua iruditzen zaitulako jakintzak elkar banatzea gure artean, eta nik ez daukat ideia handirik bideoetan edo audiovisualetan, eta bueno, pues, nahi duz gehiago ikasi, eta oso era egokia iruditzen zait, pues, gertutasun batekin ikaste olako gauzak egiten. Monopolize the camera's eyes or trick the sky.